Senpereko eremu untan laster, iparraldeko zentral fotovoltaiko handiena agertuko da. Aurten prefeturak baimena eman dio INR enpresari Zaluaga proiektua gauzatzeko. Hondarkintegi ohi unen gainean eguzki panelak ezagiko ditu, urrats garrantzitsua tokian tokiko argindarraren ekoizpenean. Orain arte beti instalatu ditugu teilatuen gainean, panel fotovoltaikoak, eta hor lehen aldia da. Instalatzen dugula solan, olako zentrale bat. Instalatuko dugu gutxi gora bera 3 hektare panel, eta horrek egiten du 2,6 megawatt piko. Gutxi gora bera 1000 etxeeko ekoizpena. 2014 urteaz geroztik, INR enpresak eguzki panelak pausatu ditu iparraldeko hainbat eraikinetan, energia berriztagarriak garatzeko sedez gure lujaldean. Zaluaga proiektua Biltagarbi sindikatuarekin eramaten dute. 2005 urteraino hondakinak lurperatuak izan dira hemen. Eta terreno hau ez da deus egiten haren gainean, ez laborarea, ez da eraikigarria ere. Orduan, Biltagarbik apena manifestazioan enterre bat sortu du energia ekoitzeko hemen. Proiektua finantzatzeko INR eta Energiak diru bilketa kanpaina abiatu dute, helburua €1.000.000 altsatu akziodunen eta herritarren ekarpenei esker, obrak helduden urtean hasi nahi dituzte elektrizitate ekoizpena 2027an abiatzeko.